da anaizarenak kastia tautu zuen eskolan. Eskolan kastia tautu zuenen, amak elzen bialdu zion bazkarie, baharronak eta este xoixoa eta olkie eta itxea torri zanen amak galdetu dio, aizu zen muzkoa zion bazkarie eta xoixoa data. Xoixoa, ni xoixo gezta bilau. Zeak maixuk, txoixua eta jan, eta beste eman. Bitor eta Fermin Zukia nahien testigantzak biltzen ari dira Ordizian, Aitzi Berrotegi eta Intzane Agirrebeina. Ahotsak.com proiektuko kide dira biak. Eibarko badiar dugu Euskara Elkarteak orain urte batzuk martxan jarritako proiektua da hau, baina pixkanaka Euskal Herri osora zabaldu da. Oraingoz milatik gora elkarrezketa egin dituzte eta beren webgunean sailkatuta daude bideo, audio eta transkripzioak. Hasi ginen eskualde mailan. Bueno, ba, lehendik proiektu askotarako zeuazen inda grabazio pilo bat, eta hasi ginen ba, batzen, lehendik zeuazen grabazio zaharrak eta berriak egiten bideoz, ba, eskualdeko herrietan hasi ginen, ba, Lehengo Bergaran, eta gero ba, poliki-poliki eskualde osoan. Eta kontua izan zen, ba, 2007an jaso genduzen eskualdetik kanpoko hainbat grabazio, eta bestalde batetik ba, gube, bagenkazen beste grabazio batzuk Gipuzkoakoak, Gipuzkoako beste herri batzutakoak, Beasain, Zarautz edo, eta bueno, orduan proiektua ja Euskal Herri mailara zabaldu zen, eta holan izan zen, pixkat, ibilbidea. Aurreko dantza egitea bagizuna junitzeni, Donostiko igeldoa, Andrea egin. Izkutun, mi horrek ez ikusteko? Ba, pixkat, bai, pixka, bai, zatik aurreneko trena hartu eta treneare bakutze betokitik jun ginen, trene juntatu ginen. Eta nik 30 urten ezken, eta neskak 25. Ahotsak.com webgunean memoria historikoa ere biltzen ari dira. Ahozko ondarea jasotzean, alderdi linguistikoaz gain, alderdi historiko zein etnografikoa ere jasotzen baitute. Bai, nahi oztezulare baita, bueno, elkarrezketak egiten joatzen nahi, nola, 60 urtetik gorako gizateien normalen, ba, garai bateko kontu pila bat jasotzen. Eta batza egazok esan? Batza bai, eta... Zoroa, ez, saltzeko ez, baino ganauntzako jana, ba, hartoa eta... Bueno, azkenian, herri bakoitzen beti egoten dira pertsona batzuk danok dakigunak, bueno, hau derrigorrez grabatu beharrekoa da, edo hori herri guztietan egoten da. Eta arduan, ero udalak edo bertako jendiak laguntzen da, pertsona horrek aukeratzen. Eta gero bale gintzen gara ba, oso guztietakoak izaten, kaletarrak eta baserritarrak, emakumezkoak eta gizonezkoak. Baina gauza bat, eta ni ez naiz gogoratzen, ez naiz gogoratzen, behin nire etxin esan zirik, a ber, juntza izko lastia. Ni hasitzen zen bitartean.